Eta anpezuko ditut bertsolariak. Bai, antzaten bertzote. Juan Mari Iraztorza, Garrauletikan. Luis Mari Garreta, Latur. Eta Joana Ziganda. Eta Iruñarretikan, Oskar Zaeda Zedo. Gerarte Lortide Guzmán. Unai Goera Kagoena. Eta Alberto Ángel. Beraz da, orkestrenak egin da, ekin dezaiogun gure gaurko saioari. Eta lehenengo ariketa, puntuagarria daia, hasierako aurra. Ekipo, Larraungo esput turistikoa egiteko kontratatu gaituztela. Nola da posible hori? Gu kontratatu? Gustavo bertako patzuergoan lanean dabil eta ari batzuk mugitu omen ditu eta... Hori. Eta nola emontrein behar dugu, espotelako egin. Bertsolariak izan da, kontatu alitu Larraungo edertasunak bertsotan. Larraunek badu mendia, badauka ere ondartza. Azken hau errekautzean, oinak freskatzean datza. Tren txiki batek bide bat, irutzeko itzia antza. Baina, ze demontre musikal hau, bizkat, azleago hemen jende gazta duguta. Bizkat, doinu modernoago eta gazte eta polita. Gaztea? Nola da posible hori? Nola da posible hori? Venga, badats. Zer egingo diguzu? No sé, una txik daumea. No. Gazteak nahi dituzu, zerbait egin beharko duzu. Vale, magia pizka. Bye! Bye, bye. Bye, bye. Aralarko magaleunean, Larraungo arana. Mendi handiz, taleiz esakonez, hornitua dana. Eta noiz bai, sentitzen baduzu, lasaitasunaren txarma. Hemingwayren festa eta gero, etortzen zein gure gana. Ta kantatzeko bina, inoiz baldin bazina, anaungituko duzu kuadrilla fina. Festa egiteko nola, beti presto dagola, Larraungo bertso eskola. Larraun araitzen, jaio
joak zaitu. Aitor, Artoi, Arkaitz eta Jose, eta Madi. Ta taldeak ere hor daudela, Arkaitz Juan Luis Mari. Eurek diote badituztela, bidozmena bertsolari. Larraun Araitz bihurtu zaigula, Nafarroko bertsokabi. Ta kantatzeko gina, finaleko propaganda. Larraunene antzera gabiltza, hementxe distan da. Gure Mesi ta gure Maialen, biak batera izan da. Sadarrera eramango du, Gure Joana Zigarra. Ta kantatzeko grina, inoiz baldin bazina, anotrituko duzu kuadrilla fina. Ez da egiteko nola, beti prestu dagoela, Larraundo bertso eskola. Mozorrotu nahi gendun gaurkoan, goazen txantxan gorriz. Gure Iruña margotu dezagun, Euskararen irriz. Larraundik laguntzen digute, bere doinu bere neurriz. martxo aldean eta lekun berriz. Kantatuko dugu berriz.